Zuen izker, badak iguen zaudela bakarri, herria gurekin dagoela. Justizia herria garekin, langile baiz egin duen justizia herria garekin dago herria. Azken hilabete hauetan, gure langile bit kartzelan eraman nahi dituen momentu honetan, ez gara bakarri sentitu. Zuen babesa, zuen elkartasuna, zuen indarra, herri eta zuetan gurekin zikitu dugu. Gona zuen!